Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Banekien Kuban, gauza garrantzitsuak egiten direla generoaren arloan, baina hau ikusgarria izan da. Katy Perry abeslariaren hitzak dira, irrela astebetean bigarren aldiz bizitatu zuenean esan zituen. Izan ere, homofobiaren eta transfobiaren kontrako aktivistekin izan zen solasean, besteak beste, Mariela Castro diputatuarekin. Alabaina, adierazpen horiek prentza kubatarrak bakarrik jaso zituen. Abeslariari buruzko lerro bat bera ere ezen agertu nazioarteko hedabideetan. Bizita horren gaineko kroniketan aldiz, transexual eta homosexualek hamarkada askoan Irlan jasandako diskriminazioa aipatu zuten behin eta berriz. Esate baterako, France Press agentziaren ohar batek, dozenaka komunikabideetan zabalduak, 1949ko iraultzaren ostean Irlan jasarriak izan zirela ziurtatzen zuen. Galderak nabarmenak dira. Iraultza ostean, iraultza baino lehen Kuban ezituzten erreprimitzen eta kartzelatzen gay, lesbiana eta transgeneroak, oharrak zergatik ez du aipatzen Katy Perry estatubatuarra denez gero urte haietan Ameriketako estatubatuetan zegoen homofobia instituzionala? Izan ere, agindu esekutibo baten arabera, 10.450 zenbakiduna, homosexualitatea perbertzio sexual mota bat zen, ala nola gobernuaren aldetik ikerketa jasateko eta kaleratua izateko arrazoi. Klise historikoetatik mezu kolonialistetara pauso bat dago. Pertsonaia ospetsuei eskainitako webgune batek zioen, bizitaren helburua izan zela Katy Perry famatuaren irudia jartzea Kubako kolektibo homosexual eta transexuala jasan beharreko abusu eta desberdintasunen kontrako borrokaren sustapenari. Ez dago zalantzarik, homofobiaren kontrako borrokaren arrakasta, Irlan, ez dago aktivisten esku, ez da sexu hezkuntzarako zentro nazionalak urteetan eginiko lanaren mende ere. Izango bada, abeslari estatubatuarren irudi kanpainei esker izango da. Antzeko trataera informatiboa eman zitzaien alaber, Mick Jagger The Rolling Stones taldeko abeslariak duela gutxi Kubara egindako bizitari buruzko berriei. Agentzia berak, France Press delakoak, dozenaka edabidetan argitaraturiko beste ohar batean zioen, roka hamarkada askoan egon zela baztertua Kuban, arrazoi ideologikoak tarteko, musika hori estatubatuetatik zetorrelako. Duela zenbait egun, 50 urtean baino gehiagoan, lehen aldiz jo zuen etxe zurian Irlako talde batek, Buena Vista Social Clubek, hain zuzen ere. Edabideren bat ausartu alzen esatera, kontzertu historiko horri buruz idatzitako harretan, son kubatarra hamarkada askoan baztertu zutela Ameriketako estatu batuetan, herrialde horretako irratiak apenas jarrita? The Rolling Stones taldeko buruak Habanara indako bizitak alako eta bestelako astakeriak eragin zituen prentzan. Milenio egunkari mexikarrak informazioa zabaldu zuen Julien Temple dokumental musikalen zuzendari ezagunak Irlan egin nahi duen errodajeari buruz. Filmak agertuko du Kuban duela gutxi eskuraturiko askatasuna eta The Rolling Stones taldearen musika izango du soinu banda. Irlan gauzatzen ari den askatasuna edo transizioa baiestatu dute Davide Ugarik, zeinen froga edo adierazgarria izango litzateken musikaren, kirolaren eta zinemaren arloetako pertsonaia ospetsu andanaren bizita. DPA agentzia alemeniarrak adirazi zuen, edapen handia izan duen ohar batean, berriki estatu batuetara politikoki hurbildu izanak eragin duela Kubara bidaiatzeko artista askoren interesa. Baina Kuba hurbildu zaie estatu batuei, ez alda izan hobeto esan da alderantziz? Ez alda presta agertu estatu batuetako gobernua bere blokeo politika akatza izan dela aitortu ostean maila berean mintzatzeko Habanarekin? Amerikako estatu batuetako presidenteak ez aldi utzi hainbeste artistari Kubara bidaiatzen hamarkada askoan debekatuta egon ostean baimen berezi bat eman da? Orduan, zergatik ez dute hitz egiten transizioaz Ameriketako estatu batuetan?